Gu proposamena jaso genuenean bidertzen aldetik bi gauza pasa zitzezkigun burutik, lehenik eta behin bat. Plazer handia izango zela bidertzenekin lan egitea, haren lanaren eta ibilbidearen jarraitzaileak izan garelako hasieratik, eta zentzu horretan plazer handi sartu genuen proposamena izan zen. Eta bestetik, Joxean Artze izena entzun genuenean, sentitu genuen aukera genuela nolabaiteko zor bat kitatzeko berarekin. Zergatik, Metrokuadroka kolektibokook Mikel Azulo Kultura Elkartean hasi genuen gure ibilbidea duela urte askoia, eta 90ko hamarka amaieran, 2000ko hasieran, Artzerekin hainbat proiektu egiteko aukera izan genuen, eta ordutikan oso gertukoa sentitu dugu gure lanean, beti egon zaigu akuilari edo aholkulari errezitatzeko moduetan, beti egon zaigu animatzen, publikatzera eta bar. Orduan, guretzat basan modu bat, bere aldetik sentitu izan dugu maitasun horri erantzuteko. Noski, baita ardura bat ere, badakigulako oso pertsona zorrotza dela bere lanarekin eta oso exigentea, eta gunek sentitzen gonen halako ardura bat, berak sentitzeko islatuta zegoela gu holtza gainean jarriko genuen hori, berak bere lana eta bere sentimendua hori ikusiko zuela. Era berean, gure ahotsera eraman behar genuen. Orduan, ariketa zailena agian hori izan da, hartu bere obra, batez ere bi liburu berrienak, bi liburu berrietatik atera ditugu testuak, eta gure ahalegina izan da, gure ahotsera eramatera, gure estetikara, gure egiteko modura, baina fidel izanik liburuko edukiekin, ardatzekin eta Artzeren beraren egiteko moduekin. Hortikan aurrera, egia esan, bidertzearekin egin duguan erraixa izan da. Edo bintzat, erreztasunez egin dugu. Testuak aukeratu, adostu ordena, adostu emanaldiak berak izan bat zuen pultsua, adostu ere non sortu musika eta reklamazioen arteko enkontruak emanaldiaren barruan, eta guretzat esan oso esperientzia gozagarria izan da zentzu horretan. Deklamazioen aldetik saiatu garena da, tematikoki esan bezala fidelizateaz aparte, intimotasuna eta esperimentaltasuna uztartzen. Bi eremu horiei, bi sentimendu horiei leku ematen gure arreztatzeko moduan. Eta gutxi gehiago, aipatu nahiko nuke, Oierrian, Oierrian gaudela holtza gainean, baina Metrokuadroka kolektiboko lagun gehiago ere izan ditugula bide lagun, beste hainbat lanetan, dela Irudia Beratarbide azala eta iruditeria sortzen, emanaldietan, Ander Fernandez eta Jai Barandiaran argiztapen kontutan. Emanaldian, hemen ikus daiteken argiztapena junkik egin du, gure kolaboratzaile bat. Pasatzen naiz bideo honetatik aipatzera parte hartu duen jende gehiago, DVD-an, Zazpiterrik egin du errealizazioa, eta oso gertukoa ditugun kolaboratzaileak eta bertako ikustitxekoek, Boska Malarariren lanekin hor daude izenak, egin dute errealizazio lana. Aieka estudioak sortu du audioa eta masterizazioa Joan Autorika eta Mamia Masterin estudioekin elkarlanean egin dute, eta aipatu ere Ibai Arrietaren lana, argazkiak ateratzen, gerora erabiliko diren eta zabalduko diren argazkiak berak atera ditu, dagozken argazkiak. Eta gure aldetik besterik ez.